gure proiektua da azkenien ureztatxe sistema automatiko bat. Da, zer nanengu, printzipalen dago da, hau, ezetasun sensore bat deko sartu den lurren, da honek etxe duena da ikusi ezetasunen nivela lurren. Karo, honek etxe duena da ikusi badauen lurre umel edo siku. Umel badauen lurre bomba bat deko gu eta bombiek ez da bizetute, orduen ez urik ez hartzen. Baina ezetasun sensoriek detektetan badauen ez dekola siku dauela, probien gogu, siku dauela detektetan badauen bombi aktibetxea daure botatez dugu. Kudizu, da holan izango zan, eta hemen berriro sartzen bazun, detektetan dugu. Umel dauela, da ja bombiek eratu itxea. Orduen, honegaz gukengo genuna da, inbernadero bat badeko zuen, dana automatikoa izetie. Ze eukitxerakoan ezetasun sensorie ezinen egongo arduratute, siketungo diatez landariek, bestia barra. Da hau dana egongo zan alimenteta plaka solar bategaz, baina ez dugu ekinen poli hori da nahi pintxeko. Da, hau izango zan. Da, gero deko guz, proiektu gehi zaudizela, joku pare baten guzela, arduinagaz dana montetamen joku pare bat tal. Da, gero hau pasaurteko proiektua da, baina parke, garaje automatiko bat. Da, hemen garajien dekogu hasieran da bukaeran sensor batzuk dizela, ez akordan izena, hauztuen jat. Sensor batzuk dekogu, da honek deteten dagoena sartxerako orduen, hemen pantailan markeu itxetxu zemat goko dauzen libre, da zemat dauzen okupeta. Da, jogoina bat eta dekoguz arazo batzuk ekiguz, honek pitxa hemen zemat dauzen libre, da dagoenien okupeta, hemen barruen dauen portoi bat sarratu itxea da orduen kotxeek ezin die sartu. Da hau portoi ditxea, barruen dauen sensoragaz, detetetan dagoenien non urten dala. Da orduen urtetarakoan portoi ditxea, da beste hueko bat dau libre. Da hau iso, ekarri gune hona.